Gaur Gipuzkoa Gaurren Tarana Karim dugu, giza eskubideko aktivista. Kaixo, Tarana. Kaixo. Nor da Tarana Karim? Tarana Karim emakume migratzaile, musulmana, aktivista eta feminista, ere bai, ama naiz, eta euskal herritarra ere bai. Zenbat hizkuntza hitz egiten duzu, Tarana? Gutxi gara bera 6-7, zaketiako, ez kontatzen. Nire ama hizkuntza azeri, gero ama hizkuntza moduan erabiltzen dudan rusiarra ere bai, gero inglesa, erdera, euskera ere bai, eta turkiarra. Eta alemana zerbait bakit, gutxi erabiltzen dudalako, handago ez, erdi itzalan. Eta nondik dator hizkuntzak ikastaren zaletasun hori? Agian, esango nuke ez da izan nire asmoa hainbeste hizkuntzaz jakitea ela ikastea. Bizitzan zehar, topatu zitzaitan egoeretan, biharra zan, ez da, bihar noalako, beste hizkuntza bat ikastea, eta joan ginen Alemaniara bizitzera alemaniarraz, eta gero rusiarraz ere bai han hasi nun ikasten, eskola eta guztik han ikasi nun, gero turkiarrako, jendeekin eukidet harremana eta handik dijoa turkiarra, honia etorri naiz erdera eta euskera, inglesa eskolatik ikasi nun, hori bai, inglesa eskotzen hizkuntza bakarra gustatzen zitzaidana hasieratik eta hori ez, berehala ikasi nun, baina beste guztik, ziren nolabait nire bizitzako ibilbidean, bihar ditudan tresnak, ez, komunikatzeko, hitz ikasketak egiteko, eta horrela joan dira, ez, nolabait nire motxilan sartzen, hori bai, zitzaidan asko kostatu, ez dakit, handik agian joan ziren ez, nire errestasuna horiek, ez zitzaidan asko kostatu ikastiak, horregatik berehala ikasten nun eta jarraitzen dut, ikasten. Argi dago, euskaraz oso ondo moldatzen zarela. Asko euskara hizkuntza zailtzat hartzen dute. Nolako izan da zuretzako euskara ikastea? Nire ustez, edozein hizkuntza ez badakigu, iruditzen zaigu zaila. Ikasten hasteko garaien ja poliki joten zia goropi horiek ez askatzen. Eta edozein hizkuntza bezala euskara ere bai dauka bere zaitasunak, ez, gramatika aldetik, agian askok bilatzen dute erderaikin antza, ez, erresago eukitzeko ikasketa horiek, baina edozein hizkuntza bezala dauka bere zaitasunak, baina dana ikasten den moduan hau ere ikasten da, eta ez dut ikusten ezer berezirik, ez. Nietako agian zaila izateko garaian, arabiarra, ala txinotarra izango da zaila, ezki daukate abecedario ezberdina, idazteko modu ezberdinak, araua ezberdinak, han bai, baina ala ere ez dut uste txinotarra, hizkuntza txinotarra izango dela zaila, milioika pertsone hitz egiten dutelako. Orduan da, gauza da jarri eta ikasteko, ez? Emakumea izanik, hainbat hizkuntza jakitak lan munduan sartzeko bidea erraztu dizu? Hemen beste oztopak ditugu, emakume atzerritarrok eta musulmanok bereziki, arrazializatu gauden taldeok, hizkuntza horiei batzutan ez dute ez begiratzen kurikuluman, ez da hainbeste balorian jartzen, euskeraiken agian zerbait, gertutasun hori sentitzen duzu, baina ez du nahi esan, elkarrizketa errez pasako duzula, berehala hartuko zaitu dela hori ez, lanera, arrazakeria handago, eta hizkuntzak baino lehen, oztopo gehiago ditugu ez, lan mundura sartzeko. Gaur egun hizkuntzak jakiteari behar besteko garrantzia ematen zaiola uste duzu? Bai, gaur egun, esango nuke, azken 10-15 urtetan, hori nabaritzen da, interesa jende eta gazteen gehien bat aldetik igotzen dela, ez? Hizkuntza ikasketakekin. Hori,
munduko nolabait harremaneko modelua aldatzen delako uste dut. Globalizatzen garelako, bidaiatzen, lan egiten, joten gea beste lekura bizitzera, eta bikotia daukago itakit munduko beste puntuan, eta hori bihar bat sortu du, bihar ona esango nuke ez, hizkuntzak beti errestasunak ekartzen dute pertsonaren bizitzan, giltza moduan ikusten dut, ateak irikitzen ez, dutena, horregatik igo da interesa hori eta interesa oso ona, erabilgarria esango nuke. Izan alduzu lan elkarrizketarik euskaraz eta hala bada gogoan duzu elkarrizketa hori? Ez dut esote euskera zeuki, ez? Askotan atzerritarra garelako, dana erderaz egiten da, askotan, baina agian bai, egunen baten zegatik ez, ez? Horrelako elkarrizketa eta gero, beti lehenengo esaldia izango da, aritzekoa hori, ze ondo hitz egiten duzu euskeraz, ez? Baina beste gauzak ere badaukat kurrikulum, ez? Hori da pixkat nire zaidan hain beste gustatzen, ez da, azpimarratzea gauz bat, hain zerrenda luzia aukita ez kurrikulumon. Baina, agian egunen baten bai, tokaltuko zait eta izango da horrelako elkarrizketan bat. Beraz, etorkin batek euskara ezakitearen inguruko aurre iritzi horiek jarraitzen dutela uste duzu? Bai, eta ardura asko jartzen da gure kolektibongan, hizkuntza hau ez jakiteagatik, ez ikasteagatik, baina ez dira behiratzen, ez dira nola esan, sustraiak ez, ikusten zegatik ez, jendea ez dugu ikasten, zegatik, gehien bat jakin behar dute zegatik honi etortzen gea, gai ekonomiko askotan mohitzen du ez, jendea alde batetik bestera, eta honi iritsu ondoren komunikatzeko tresnan bat, erdera izaten da askotan, erderaz jakiteak, tresna bat baldin badaukate, familia, kanpotarroiek eta, honekin nahiko dute askotan. Behar dutena da, ez hemen hizkuntzako zerrenda, ez, handitu bere bizitzan. Da ekonomikoki, ongi izatea hori bere familiari eman, eta hori egiten dute edotzain erretar bezala oso ondo, eta uste honekin nahiko izan behar, nahi duena ikasten du. Hori izan nahi dut, nire inguruan dituten beste, gehien bat emakumeak gea, euskeraz dakito, no? Badaude, erabiltzen dute, eta gainera bizitzen dira erditxo txiki baten, eta badago, nahi duena egiten du. Baina ezin dugu derrigorriztu, ez? Honi etortzen bazia euskera jakin behar dezu. Uste lehenengo hasi behar da bertakoen gandik. Hemen jaio, 60 urte hemen bizi dien, hainbeste familiak badaude, pertsonak badaude, eta ez daukate ez da intereserik, ez? Euskera, euskeraekin. Horregatik handik hasi behar, ez? Baina honia bakarrik bere bizitza ekonomikoki hobetzeko etortzen dien familiengan ezin dugu hainbeste ez ardura jarri. Zenbateraino izan da zuretzako mesedegarria euskaldun jendeaz inguratzea, batez ere zure euskera hobetu ahal izateko? Hori asko lagundu dit eta baina arte eta jarraituko dauzot laguntzen nire euskaldunek asko laguntzen jate zuzentzen naute. Gero, bertako ohiturak ez dakit, gauz batzuk ulertzeko garaian, beraiekin harremanetan bazaude, erresago ulertzen duzu, behintzat esplikatuta eta informazio okitzen duzu, ez? Edo zein ohiturari buruz, ala ez dakit, zerbait ezateko jaiak eta dana ez. Esan nahi dut, alde honetik euskera jakiteak laguntzen dizu jendeekin harremanetan egoteko, gauza hauek ulertzeko, ez? Eta jendea, nik suerte euki nun, bere garaian, asko laguntzen dute, behaek, beti izaten duzu, jarraitu itzeekin zuzenduko, dugu, zure katxak eta jungo zea poliki hobetzen, eta horrela izan zan, bere momentuan, jendeekin harremanetan, errestasun horiek euki ditut. Horren hildotik, zer esango zenioke euskara eta beste hizkuntza batzuk ikasteko interesa duen norbaiti? Ikasteko, gogoa jartzeko, lana behar du, denbora eramaten du, noski, dozen ikasketa bezala,
baina erabilgarria euskera ere bai, hemen izan arren, bakarrik Euskal Herrin izan arren, euskera ere bai, eta beste hizkuntzak ere bai, noski. Bihar duena, ez dakit, agian bakoitza eukiko du bere arrazoia, zegatik egiten du, eta zertarako lanerako, ez dakit harremanerako, zertarako egiten du, baina nahi duen hizkuntza ikasteko, denbora nolabait apartatzeko, hortarako, eta lortzen da, noski, eta zaila, denboraekin, bakoitza bere ritmoan, baina lortzen da hori. Amaitzeko, ikastea gustatuko litzaizukeen hizkuntzarik baduzu? Noski, beste pare bat falta zaizkitu handik. Ari naiz arabiarraikin oain ikasten, motel dijoa, han beste grafika dagoelako, kostatzen zait, pixkat, eta frantsesa falta zait ere bai. Bi hizkuntzak behintzat oraingoz ditut. Gero ja hori eginda ez dakit beste batzuk sortuko diren ala ez. Azken galdera honekin amaitzen dugu. Mila esker Tarana zure hitzak gurekin partekatzeagatik.